Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko lanbide heziketako 2000 ikasleek hartu zuten parte otsailaren 14an Eibarren ospatutako ikasenpresa Asokan. Ikasgeletan eskola enpresak sortzearen inguruan urtero garatzen den heziketa programa berritzailea da ikasenpresa. Enpresaren mundua geletara eramatea, ideia ekintzaileen garapena bultzatuz, beste errealitate eta kulturetara gerturatzea eta ikastetxeen arteko lankidetza sustatzea dira ekimen honen helburu nagusiak. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak bultzatutako teknika Euskadiko lanbide heziketako ikerketa eta berrikuntza aplikatuko zentroak antolatzen du ikasenpresa programa, 7. aldiz lanbide heziketako ikasleen urteroko hitzordu hau hartu duen Eibarko udalarekin batera. Eta nik uste dut emaitzak ezin hobeak izan dira, ezta? Duela 3 urte, baina askoz jende gehiago etorri da, nik uste dut ikasle eta enpresetako kopuru bikoiztu egin da, eta udaletxe partetik esatia arro sentitzen garela parte hartzeagatik proiektu edo ekitaldi honetan. Ikasenpresa programaren barruan, ikasleek enpresa txiki bat jartzen dute martxan eta arekin lotutako jarduera guztiak egiten dituztere. Irudi korporatiboa, administrazioa, marketinga edota salerosketak. Lan horren emaitzak ikasenpresa Asokan erakusten dituzte. Agentisa baka, da idioma eta protokoluketa erakusten dugu. Europan hasiga, Alemanin eta dara enpresasuk, adibidez holandesan ere benak ikasite, gu pixkate eurai erakustetzau, basiku, eun honesan, gabon eta hola hoxe gauzak. Gu gara erentzugeak taldea eta egiten dugu janari internazional. Adibidez gure gelan daude Boliviako jendea, Kolombiako jendea eta horrela eta beraien janaria egin dugu hemen saltzeko. Gure proiektua da automatizazioa, almazenen automatizazioa. Bai da almazen handiak, txikiak, mota guztietako almazenak automatizatzea. Eta proiektua ez da oso biablea bai, baina diru asko behar da hasteko eta guretzat ez dugu ikusten proiektu biable bat guretzat momentu honetan, zeren inbertsioa handia da behar dana. Nik positibotzat hartzen dute egin joguenaz hori. Gauza barriak eta ikasi dugu eta hori zelaite. Asko kostatu zaigu deziditzea janaria eta dena eta egitea dena, baina danon artean lortu dugu. Batzuk egin dute gauza batzuk eta beste batzuk beste gauza batzuk eta hori. Ikasenpresa Asokaren 8. edizioan parte hartu zuten 2000 ikasleak Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide hezkuntzako 81 ikastetxeetatik etorri ziren. 376 mikroproiektu edo ikasenpresa aurkeztu zituzten guztira, iaz baino 59 gehiago. Hazkunde, etengabe eta sendoa, Asoka ezinbesteko hitzordua bilakatu duena Euskadiko lanbide hezkuntzako ikastetxeentzat.